Aimar, norbaitek ibilbideak diseinatzen dituenean, zindo jakin nola jungoan etapa. Baina denek bazenekiten, denek nikun gaurko favorito nagusia zu zinala, eta horrela egin dezu. Zorionak herrian irabazi dezu, eta hemen Lapurdi testigu dezula, eharki ospatu dezu. Mila esker Jorge, azkenean garaipen honen atzetik lan asko dago, zu esan duzu bezala, azkenean etxeko garaipena da. Kristo lana egin du taldea, gaurko egunean azkenean eguraldi zaila izan dugu, auxiliarrak leku guztietan egon dira arropa kentzeko, jartzeko, botellinak emateko, orduan eskerrak eman zaio, beraien lana oso garrantzitsua izan da gaurko garaipena lortzeko, eta azkenean gaur favoritoa atera gara, bageken irabazteko hanka genitula, eta zu esan duzu, lortzea zaila da, baina lortu dugu. Etapa berezia zen, ja irteratik zure biharriak lotzen zirelako. Hori da, oso etapa berezia izan da, gainera nire amona etorri da ikustera, niretzako oso pertsona garrantzitsua da nire bizitzan, eta banekien bai edo bai gaur garaipena lortu behar nuela berarentzako dedikatzeko. Zure errenta txikia bada sailkapen nagusian, Bidasoako errepideak zureak dira. Hori da, azkenean gaurko etapa disfrutatu, badakigu ere sailkapen nagusian hortxe egongo garela garaipena lortzeko, baina egunez egun eta dena emango dugu. Zorionak, Aimar. Mila esker Jorge.